Kaixo, txorietarrok, eguerdion, ziguriturrita, umoretxu ikusten zaitxu gaur, Bai, posek. Giro ederra gau txorienen, eta kontagiatu egiten da, eta askotan, Pentsatzen hauen azten zinela, ez ambientia gatxi baizik, eta ikusi zulako lan osagai hona bitxugula gaur. Azpizuna ikusi dut, eta azpizuna dagoenean, normalean, ero eskontza, ero egun berezia da, orduan. Gaur egun berezia da. Eta horretarako, eguna berezia ostegun bat, normala. Baina guztatan gakutzu guri bebai, olako egunak ospatzia, berez, txerre azpizuna marinatua saltza batekin, eta gero plater oso bat izango danez, hidratoak saltuko ditugu patata krema batekin, eta garizain zuri batzukin plantxan. Oso, ondo. Zuk zein duzu gaur? Nik itxaso aldera jungo naiz, da legatza arrabak ingo ditu, legatzaren arrautzak, hilarrekin eta patatekin, eta saltza berdian, klasiko handi bat. Oso, ondo. Nik behitu kontakotzu zelan nengoten erakazeta. Espeziak ziapiakin, olixuakin eta ospinakin naziko ditugu, txerrixa aluminiozko paperian bilduko eta oskailuan marinatzen utziko ordu pare baten, eta gero izango da olixuan kozinatu mainitu pare bat alde bakoitzetik, eta sartaginean geratu dana ardo zurixakin desglasatzea. Aragisa labeko erretilu baten jarriko urronakin eta ardo zurixakin, eta 30 minutuan erreko 200 gradutara. Labetik ataratzean saltza ingou, horretarako egosketako sukua laranja sukuakin nahasi, artoiri inaurotzakin nahasi, eta bertara botako estiapur batekin. Hori murrizten utziko, eta gero aragisa xaflatan moztu, patata puriekin, garizain zurixekin eta saltzakin zerbitzatu. Berez, nik nahi nauen erreztietxea presa iberiarraken. Baina errezetian badazpada idatzi nauen da, txorienera bebai, bidali nauen mesutxo bat, ez badot aurkitzen, azpizunakin egingot. Kostau jaten, joan nintzen, Bilbora galdetu nauen arakin pila batei, baina, aragi pieza hori, ez daukela, ez dala saltzen. Saltzen da, bargatu, xerratan bai, baina holan, pieza oso baten, xerratan saltzen da, supermerkatuetan eta, pieza oso baten, hori, enkargu zein bidala, da nik, atzo joan nintzen, eta atzo atzaldien ez zauen modu. Ero jendia igual leno, ez da dit, igual gabonetan dena jandira, eta gabe utzi dira. Bai, da... Berrixa da, holan, izoskixak bolak aterateko do. Bueno, ero, koiera, zurrupatu da erateko, ero, sopa, ez dakit. Bueno, ingo, marinatzeko txerrixa, holan espezie batzuk orduan, olixua, hemen jakrikot piperautza gozoa, bebai jarriko ditugu, honek belar proventzalak, berakatza, eta hemen txea dauzkat, honek espeziak batzut, mexikarrak eta izaten dienak. Nasketa, mexikarrak, honek kominua, eta dauzkat gauza asko, gatza, eta gero bebai, marinatzeko, erabiliko dugu ospina, modenako ospina, eta ziapea. Eta nolako pasta bat egingo, eta txarrexa egingo, Eta ero zema denpora, horre ontzen, marinatzen? Berez, 2 ordu. Gaba osua behaukitzen badozu, azkenean, zapore gehiago hartuko dau. Baina, goixien hasitxa, 2 ordukin, ondo goiaz. Presa, ero, aipatu duzun honetan, nik gaur, txerriaren atal, ia ez dudan usten baterez. Ia ba. Jaten duen txerriaren atal gehienak gero aipatuko ditu. Presa ez dakizun nentzako ero nun dagoen, hori dago Solomoaren hemen gainekaldean, hemen omoplatoan ero gainean, hemengo atal bat izango zen, presa, eta oso ezaguna da, ze bakizu hor koipea dauka hor tartean, eta plantxan egin da, eta gutxi egin da ere, jatea badago. Gero, gaur egon sekretoa ere, oso modan dago, hori azkenean hemen asilan izango zen, hemen besapia izango zen gutxi gora bera, eta hau ere, antzekoa da. Bai, nientzeko biak oso antzeko presa die, eta... Gainera, bide hori da dauz, batek esaten zela izena sekretua, da torrela, hori, arakinek sekretuan gordeten zabela, ze eurendako nahi zaben gorde, edo sekretua leku holan izkutau baten dauela, ez? Izkutua daulako. Ez da gizegatik izango dan? Oso antzeko da, eta gaina ikusten dira, atal horiek denak dira oso aragi holan, koipea daukatenak eta xamurrak eta gero dago luma, eta luma izango zen Solomoaren, txerriaren Solomoaren bukaera, hemen bukatzen da, hasiera, hemen dikazten bada, eta hor gainean egongo zen luma, eta gero izango zen presa, eta hor, omen dago bestean nik ez dudala ezagutzen, eta abanikoa ero deitzen zaiola ero baita. Eta holan fina eta zapala ero omen da, oso, ez da, niretzako bintzat ez ezaguna. Gero, klasikoetara joan da, aurretik hasiko gara, burutik hasiko gara. Muturrak, mingaina, masaiak, pelarriak, kareta, edo arpegia, o esaten dana ere, baita. Barruan,
guk ez daukaguna, ero nik gutxi daukagana, garunak nahi eta nahi ez jaten direlak. Ja, hor goaz, atzenaka, pixkanaka. Hemen, lepapia. Lepapia ere, klasiko handi bat, eta oso ona dana. Gero, bi besoak, ero, horrek urdai espiko moduan, ero. Ezaera zar horrek ez da, utxarrixana dana jaten da. Bueno, bitu, lagartua, nik lagartu ez dut ezagutzen. Bai, nik lagartu ezagutzen dut. Lagartua, beste bat daukagu. Bai. Jarraitzen dugu, gero, bueno, irugiarra, horre asadan azpien egoten dana, eta daukagula. Saietzak, gero, segi jau, solomua, txerritxuletak, azpizuna, hemen daukaguna, gero, perriak, urdai espikuak. Urdai espikua. Txerrix, bustana jaten da. Sorbalda eta... Bai, hori esan dugu, hasieran, bai, atzeran noa. Txerriankak, egin dituela txorrienen, beste bat, tripakiak, txorrien inditxula, eta, bueno, hemen Hori ez da gain ezaguna gainera. Ez daukago beste ohitura, baina Espainialdian da jaten direla. Ah, bai. Bai, koskobiloak, bai? Txerriaren potruek, janiten dira, arrautzak, bere arrautzak ere, sesenana moduan, janiten dira baita. Txikitsuak izango di baina. Bueno, sesenana baino, bai. Baina, bueno, segun, nik, akerranak guztia da, eta txarrixan tamainuko da, eta akerranak zintzilik errazkoak izaten dira, Gero, beste bat, hau inori ezaiola pieza moduan edo, ez da haragi pieza, baina asko erabiltzen dela. Zein, bustana? Odola, odola azkenian, odolkiak egiteko, lehena erabiltzen dela, odola da. Gibela jaten da. Bustana jaten da? Txarrixana? Bai, bustana jaten da. Bai, bota egiten dituzten normalian, baina janiten da eta oso, bueno, eta oso erra. Ez dakit beste bate usten dudan, mingaina esan dut, tripakiak gibela, eta, bueno, gero hemen esan da. Nik opari bat egozut. Hau, bai. Bildu egin jotea, azpizun bat, espeziaekin. Eta beste bat, karo, 2 ordu egon bitan ez, nekia etxetik ekarri bat. Hori daukazu ja, marinatu eta bilduta. Hori ja, beste koloretxo bat dauka. Horrez, oskaiura eraman. Bale. Alda benin dauko dugu oskaiu txikitxo bat. Beraz, hau ingo duguna ontsa da, plantxanein, eta gero sartu. Ze holan beste pieza esteak, ez? Esteak, bueno, txoixoak eta itxeko, esteak eta gehiago ez daito lan otutzen ez dakit, baina, bueno, bazuk esan duzula, ez? Txerritik dena jaten da, ezagunenak argi da, betikoak, hemen gurean behintzat, bueno, urdai espikoa onduta, baina txuleta solomoa izango zen gehienero jaten zinena, azpizunera eskura, eta gaur egun oso modan daudena, hemen, sekretua, luma, presa, eta gantza, zer esanik ez, kozinatzeko, polboroiak itxeko, urdaixe, gozogintzan, bai, gozogintzan bebai erabiltzen dana pila bat. Bai, hori, kontua da, eta nik uste dut, beste animalitara pasatzen bagara, esan ezagun beia, ardiak eta antzekoa dala, denetan txerritik dena jaten da, baina berdin, nik uste dut hori pasatu aldo bola, lau hankako, edo beste untxietara, edo dana, Google etxean. Bai, eta nik uste dut bai, filosofia kontua dela, ez? Osa, ez dugu animali oso bat hilko, azkenean azpizuna jateko, edo parterik, holan, noblienak edo esaten dienak, ez? Orduan, animali bat hiltzia jateko, dan aprobetxatzea, ondo egon gozan. Nahi eskoa. Bitxu, ontxe, sartaina, bero dauela, hau, azkenean interesatzen jako bakarrik, markatzea. Gorritzia, Gorritzia holan, minutu pare bat, edo minutu bat, alde bakotzetik, isa, goitxik eta betik, eta gero labian bukatuko da eitzen, Beraz, agurreko dugu. Hemen aipatu duzu nontan, esatea, hiltzen dugula animale, dena baliatzia, ez? Bai. Burura etorrez aizki... Baleatzea. Balea, Euskal Herrian zenbat bale hil ditu euskaldunok, bere olioa bakarrikan ternua joan, eta bere olioa bakarrik ekartzeko, eta anuzten zituzten gero baleak. Suposatzen dut hemen Orion hiltzen azkenengo balean hor dana baliatuko zutela, baita, bere, hortzak ero korseak eta egiteko, baina lehen olako pilat, eta gaur egun, omen dira, honen marrazoaren, honek egatza, ero egalak oso famatua dira, eta bakarrik hiltzen dituzte, egala moztu, eta itxasora botatzen dute, orduan, olako ekidin behar ditu. Bai, hemen daukat, labeko erretilu bat, hau esautzuten moduan, azkenian, gorritzia. Gorritzia, hori bustan daukat, hau da,
Topera. Zu bizi-bizian, ontxe behitu, hemendik. Atara ingo dugu, Vale. eta honek, bapurtxo bat, sukuak edo, aprobetxatzeko, botako hemen euskat bi, ikustot, hau da rona, bai, Bai, koloreagatik, bai. apurtxo bat iluna bat, eta ardo txurisa. Eta loditxo hau ematen, eta ardo txuria. Oskondo. Bez, ardo txurisak itzen dau, bueno, lagundu, Askatzeko hor honek sukuak eta askatzeko. Oso. Orduan, honek ingo ditugu, Aiz, ez aio gustatu. Ez? Sartaiai hor zerbait hotza botatzia. Hola jartzen dien batzuta sartaiak, orduan, hau dana, horan, aprobetxatuz. Beitxu, barrura, jarriko tzaube bai, ron, Pixat? txorrotatxo bat, hau tropikala izango da gure azpizuna. Eta hau joango da, labera, 200 gradutan daukat laba, da joango da, 20 minutu. Presa izango bazan, igual, 30, joango gara holan puntua ikusten. Vale. Eta, printzipioz, 20 minutu. Eta bitxartian, holako, aldameneko lagungarrixa joango gara prestatzen. Bikain. Bueno, oin itzein plantxan ero egin dugun hontan, jente asko esaten du, batzutan, bota dut ez da izea haragi, eta urpila bat atera zait, eta ez da izer, eta hor jendeak esaten du, esaten zan, harakinek eta hor hartu, eta xiringakin ura sartzen diote haragiari, eta gero lan, haragiaren presioan ura saltzeko, pixu gehiago hartzezan da. Bueno, hori nik ez dut uste egiten danik, ez da norbait egiten duen. Bai, egia da, badaude prestaketa batzuk, oiasko batzuk eta arategietan saltzen dien gauzatzuk onduak direnak eta naita bai infiltratzen zaio zerbait barruan. Baina horrek naita sartzen zaio zaporea eta mateko eta holan gatzak eta holakoak eta izaten dira. Hoi bai. Baina bestela ez. Eta hor kontua da, sartaia bizi-bizi egon behar da. Gu nahi duguna da, sukuak eta atara ez daitzen zen, azkenean, barazkiak ura daukate, 80 ero gehiago daukate ura, baina haragiak ere ura badauka. Eta noski, zuk hor jartzen duzunean zutan, hor, zu jartzen mazu, sartai espadu beroa, hor, ura hori ata egin da. Gu nahi duguna da beti, sartaia bero-bero egotea, gero olio botatzen dugu, eta ja, zan ezagun, kea botatzen da honean, geruza bat egitea, kostra hori egiten dana, esaten dana beti egin behar duguna da, gero egiten dugunean hauek gixatuak eta olakoak, zukuak eta ez ateratzeko, txuleta bat zeiten dio, hasieran zu bizian, golpe bat, hor, kostra, olako geruza karamelatu bat egiten dugu, esan dezagun, eta hortik zukuak ez dira ateratzen. Hori maiar da itzan. Bai, hori, ez dut, golpe, gorritzea, esan dezagun, ez, gurean. Eta horri, garrantzitsua da baita ere, hasieran batzuk egiten dute, haragiari ohitura daukate gatza botatzeko hasieran. Urak, gatzak egiten duena, ura kanporatzea atera. Orduan gatza ez da hasieran bota behar baizik, eta gero ja, gorritu danean alde bat, hor bota ura. Beste batzuk esaten zuten, plantxan botatzen duzunean, gainek aldean gatza bota, orduan, berantza doan ura, gorantza igoko sala, eta, horte hori ezberdina zeuden, nik horatzen naiz, baina nik normalen beti egin dut, behin egin da dagoenean, buelta ematen dionean, orduan, txigortuta dagoen alde horri bota gatza. Eta gero, garantzitsua, oskaiutik ataralen hau haragia. Hau da, gero taragi hotzagoak, geruza hori karamelatzea gehiago kostatuko zaigu, orduan, ordu erdi lehenago atara badu haragi hori oskaiutik, plantxan egiten, geruza hori egiten, lehenago egingo dugu, eta zuku gutxiago botako dugu, ez? Eta patatak izaten badie, ezetasunak inda kontuan hartzen baditugu? Osa, ezetasunak da puntuak hartu zula ontxe Zein patatak zer, bai? Eso, ontxe zabizela noiz gatza bota, noiz patatak beti, egozten ditugunean eta ezetasuna sartzeko barruan, azalakin. Azalakin, bai. Egia da presa baldin baduko patri, eta pure askar bat egin nahi badugu, zuritu patata, kraskatu, eta 10-15 minutuan egosita daukagu. Baina, hor patatak ura zurgatuko luke. Hemen Joel Robuchonen purea egin genuen, ez? Eta Joel Robuchon ez zeiten zuen. Egozi patatako zorik, eta gero gainera, hor zutan izaten zuen pixkat ezer gabe lurrundu duzegin, behin egozitako patatak eta pure egindako patata horien izan azuten ezetasuna, ez? Orduan, aukeran, hobeto osorik egiten baditu. Legunean, zenik txorienen ikasi nauen olako purea egiten da, legunean, zer eso zeretan partekatu nauen, zen haukan,
patata marka batekin olan kolaborazioa, da pentsatzen errezta interesgarriaz. Batek bota zoztan. Ez, baina patata ratearekin egiten da Joel Robuchonen purea, hau ez da Joel Robuchonen purea. Patata mota, bai, egia da, berak esan duzuen mota. Mota frantzesa, bueno, txorrienen beste ez da, erabilizta ez ebe pasaten. Da beste batek ez da hori bizitza osoan egin ja holan. Danik gurin puntu horrekin, ez do pentsatan. Hori nire mati holan itxen dau. Hainbeste gurin, ez dio inok botatzen. Bueno. Baina bai, guk estiluan ingo, gau ez dutzagu hainbeste gurin botako, baina, bueno, oskaion zegoen apurtxo bat, esne apurtxo bat, eta betikoa. Eta gero hor, garrantzitsua da baita zerbait pieza bat labean egiten dugunean, gorritzea, ero bestela espadu gorritzen hasieran labea oso altu, golpe gogor bat eman, eta ero temperatura jetxi, xukuak eta barruan, eta ala ere beti labean zerbait aragiren bat ero erretzen dugunean ero arraien bat, likido zerbait beti bota behar da. Ero ura, bueno, kasu honetan guk, ardoa eta arrona bota dizkio, baina ura botatzen badiogu, kalterik ez, eta beti arkumea egiten dugunean, txerrikumea, ero zerbait labean erretzen du, saieskiero egiten dugunean, likidoa beti egon behar da, eta 15 minuturo hartu eta bustitzea likido horrekin, bueno, hori da, horrekin, oberena. Galderi daukat, gabonetan egin nauen arkumia. Bai. Eta gelditu zen apurtxo bat... Lehorra edo garetu jaten, baina ez dakit izan zen, hori, hainbeste aldiz olan labier zabaltziak, horrek, zer ikusi xauka, ez? Ez da bizkotxo bat, bizkotxo batean bakizu irikitzen mauzun lehenago, gero jetxi iten da, ezin da bizkotxo batean itxite eukin behar. Baina nik beti txerri saieskia ero egiten dudanean da, ero arkumea ero egiten dudanean, lehenengo hartu eta 15 minuturo botatzen juten naiz, eta arkumeari egia da, azkenengo ordu erdia ero ez dio dala botatzen zen nahi dut, gaineko azalo hori ja gorritua da ona, kurruskari geratu da. Hori orduan azkenean, bai ez dio dala ja gainetik urik botatzen. Baina ezetasuna egon behar duan, erretiluan, labeko erretea joan ezetasuna egon behar du. Eta hor, bueno, batzuk, ardoa botatzen diote, bestatu, ni ur zaldea naiz, ura bakarrik, eta arkumea, txerrikumea eta holakoai, ura botatzen dio. Goazen ez urte batean, gaina, guk aitak jarri berria baserrian egurrezko labea, eta txarrikume bat erosik genuen, da labean erretein behar genuela, eta botanion ardo pila bat, eskasa. Bai. Hartu zuen ardoan zaporea eta ezitzen, urarekin, gero, ez da, esperientziak, holan ikasten da, Edo itxura edo... Ez, baina ez zegoen. Igual egongo da jendia gustatzen gako laulan arduakin, ez? Ez zegoen hona. Ez, txerrikumea bere zapore gehiagi ez dauka. Txerrikumea da oso xamurra jaten da, baina... Txerrikumea edo arkumea? Txerrikumea. Txerrikumeak zaporek gehiagi ez dauka, da oso xamurra, baina txerrikumeak zaporea nahi badugu, txerria ja kurrin behar du hilabete batzuekin. Baina hori txiki hori esaltzen dituztenak eta horredia, hori gurina direla. Baina bestela zapore aldetik, ez da holan esateko, ze zapore daukan. Txala bezala, txala jan, ero behia, horrek ere eragina dauka, Aragi batek, xamurra danean, gaztea danean, ur gehiago dauka. Eta txuletak eta, zupentzatu, txuleta horiek zenbat denbora egon diren, txuleta horiek ontzen zintzilik, hor, azkenean, lurrunketa badau, ura konzentratzen juten da, ur gutxiago daukate. Orduan, zaporea ere gehiago daukate. Baina, bueno, hori esan da, hasitako aragira pasatu behar nahi zein. Orduan, ez dakit jarraitu agian aragi hauekin, edo hasitako aragiarekin, hasitako, sortutako gizakiak olan zelulak eta hori etorriko da, beraz. Ez du pentsatzen igolako gauza egingo duzu nahi. Ez, baina hori hortaz itzen behar dut. Bale. Hasitako aragi. Orduan bai. Bai, Hongkong eragoaz. Hongkongeko alen erlojuak ziren, baina gaur egun hasitako aragia ere badukate. Ezakungo dio olako baserrixak eta? Bueno, behintzat, onartu dute, Hongkongen bitu. Hau, bitxia da, Hongkong, Txina da. Baina, Txinako gobernuak oraindik ez du onartu hasitako aragia ekoizten hastea, nahiz eta, ez da egite, horra 10 milioi euro olako enpresa batean inbertitu dituen, hortan ikerketarako eta hori aurrera eramateko, baina Hongkongen ja baimendu dute hasitako aragia saltzen hastea eta, ekoizten hastea, ez? Eta da, enpresa australiar batek egingo du, hor dago Japoneko, galeper japoniarraren aragiaren zelula oberenak hartu dituzte, eta horrekin ingo dute aragia artifizialki. Osa, galeperrana.
Galeperraren haragi moduan salduko da. Haragi egosi moduan, baina ez dakit jarriko duen daukan galeperraren zaporea, haragi laborategiko haragia izango da. Eta, bueno, ematen du horretara, bueno, hainbat aldiz hitz egin dugu hemen, eta Euskal Herriaren badaude enpresak hortan inbertitzen ari direla milioiak, eta milioiak norbaitek inbertitzen baditu da, etorkizunean hori izango du. Bueno, betxu, gaur etorri naz kotxean, bai? Ez nerien, baina, kotxean etorri naz, olako albiste bat entzuten, eta bitu lehen oso modernua zara, eta ontsa ikastoletan olako pantalla jartziana, eta hori, ez dakit, tabletakin eta ikastia, olako eredu digitalak, eta ontsa, askotan, kentzen da bizela, da, bueltatzen da bizela, lehengora, ez? Azkenean, ez dauen nahi, 6-12 urte bitarteko jendiak, hainbeste ibiltzia pantailekin da ikastolan be. Orduan, igual hasitako haragiak, eitzen da, inbertitzen da bizpila, baina gero ikusten daue, beste deseosetan. Hombre, nik aukeran, ez dizut esango ez dudan dastatuko, probatuko dut eta, baina niko arraroa naiz, eta agian arategietara joaten jarraituko dut, ero agian arategietan gero. Claro, haragi hori nun salduko da, galdera hori da. Azkenean, bueno, animali jatorrikoa da, baina, eta hau egaztiarena da. Justu hau, espreski, egaztiarena da. Orduan, arategian salduko dute? Ero arrandegian bebai saldu dute? Nik uste, arrategixen eta arraindegixetan ez ditxugula ikusiko gehiago izango da supermerkatutan da olako leku industrialetan. Ezkenean arakinak, nahi xau dau, beria saltzia. Arakina bere lana zein da, ez? Berak hartu, piezak erosi, eta moztu, gaur egun bebai, olako haragi veganoak eta hamburguesa veganoak saltxillak eta arategixan ez ditxuzu ikusten, ikuste ditxuzu belardendetan, ikuste ditxuzu supermerkatutan, eta olakotan, baina... Nik ezautze dut arategi bat, non makaiago eta lebatzen saltzen duten prestatua. Hori bai. Hementxe, zigor, patata purea. Holaxe, ja, gatza eta niri piperbeltza gustatzen jate beti botatia. Hementxe, aldamenian, eta gero, bigarren trampa bat. Labien dauena, preste karri hobe bai. Bitxu. Ze askar ikasten dituzten gazteek, trampa guztik. Karo, trampa, 3 aldiz einot, ekarri dut bat, gero bat, erreta, beraz, ez dakit trampan edo... Aztana, azpizuna jaten 3 egun egon behar gara. Hori da, gero taperrak eta, hementxe beti izaten dugu, lan eitzen dugu pia bat pertsonak. Bai, beraz... eta jatuna. Jatunak onak. Entrevista, elkarrizketak egiten ditugunean, lan elkarrizketak hemen, lehenengo galdera, danetik jaten da duzu. Ez nik hau, eskerrik asko, Mi luzera, Joan? Mi luzera, ero bibasuek, ero hemen jatun honak eskatzen ditugu, ero, ez da egit, pertxikotan hitzen da jendia ere eskartzen du, duda emat baldiko badu, deitu berari, eta tak, arek gomendiok emango izkizu, ero, profesional, onenak, onenez inguratuta gaude zorionez. Hementxe gogoratzen duzue, lehen labien injogun aragixak, zaukala arrona, zaukala ardo txurixa, eta gero aragixan zukuak eta gota ditugun espeziak. Izan diela, sartu bina benik hau, laranjak zukutzeko. Hemen dago. Biztatxea daukat. Laranja zukuarekin izan. Laranja zukuarekin, eta hori utziko golan, apurtxo bat murrizten. Oso ondo. Bueno, zukuak, ze garrantzia daukaten plater batzuetan, jendeak ez dio garrantzi handirik ematen. Baina nik hor esperientzia daukat, eta hemen aipatu izan dute inoiz. Xuberoa jatetxean, Hilario Arbelaitzekin, saltza guztiak Hilario egiten zituen. Hau da, guk bagenukan, hainbat errezeta eta guk hasi eta bukatu iten genituen, baina saltzan kontua, bakarrik Hilarion kontua zen. Hilariok utzi iten genizkion barazki guztia prestatuta, erregosten erodanakoa, baina bukatu, saltza guztiak puntu eta Hilariok ematen zen. Gatz puntua esaten duzu, testura kontua eta... Dena. Bukatu, Hilario bukatzen zituen saltza guztiak. Eta Frantzian lan egin nuenean Michel Gerarrekin, Hiru Michelin izar, ere, sukaldari buruak saltza guztiak berak bukatzen zituen. Han jartzen zen, eta saltzan zijoazten gauza jaki guztiak, ero saltza bat zeramatenak, ematen genizkion ja erdi prestero, baina bukaera saltzena berak ematen zion. Horrekin, ze garrantzia daukan, gu gainera Euskaldunok bagara, ero gu gure txian behintzat, ogia nahi eta nahi eskoa da, eta saltzak bustitzeko. Ni naiz,
Saltza bat baldin nik ikusten duanean, plater bat, saltzakin dana. Eta holan bukatuta eta han saltza pixkat ogi gabe bustita egotea ez egit. Gaixotu iten. Ordan, umei gainaz, hori ezin da horretzi. Eta jandon, ez. Hartu ogia eta busti eta garbitu platera. Garbitu mesedez. Eta orduan, hor da ikusten da, saltzak ze garrantzia daukaten. Eta zenbat aldiz hemen, euskal gastronomian zenbat plater dauzkagun saltzakin, eta beti esaten da, saltzak gehienak egun batetik bestera hobetu egiten dira. Bai, sartzen dago, ez dakit, pausatzen dute uste dituzu, eta saporiak hobetzen die, testuria bai, ez? Dena batzen da, testura aldetik, eta dana. Eta hurrengo egunean, beti esaten da, txipiroi batzuk dituzue, txerri masaiak, berdin zait, bizkaitar saltzan zerbait, hurrengo egunean, hobeto. Eta ordan, saltza, ze garantzia dukan, gabonetan, barraskilloa. Zenbat aldiz entzun du nik, barraskilloetatik onena saltza da. Ez, gure etxean, barraskilloa maite ditugu, eta saltza ere maite dugu. Eta saltza barraskilloena hori bai dela bat, jendeak ez duela usten ez zer, hor platera holan, arrasto gorri batzuk geratzen dira, baina normalean, ogiarekin, txitua da. Ja, zara, Emozionatzen, honek saltzak gorputzartzeko botaotzat hartu irina da urotzakin, eta ontsa segitxuan be, ikusten dozue, gorputza daukala. Beraz, daukau aragixa prest, daukau patata prest. Eta garizain zuriak? Garizain zuriak plantxan. Bale, oso ondo. Beraz, beste sartagin bate hartuko, eta... Sukaldian egiteko zikinduin behar da. Egia da, gero, garbitzen jun behar dela, ero norbera garbitu. Niri amorro ematozta batzutan, zamorroa kosinatzia asko gustatzen jat, bakizu, baina, hori zetozu, hau, zenbat eman dugu itxen, ez, labian, marinatzen ez dakize, eta gero jaten da, 3 minutuan, da batzuk jaten dabe gainera, igual, ez dakit, familixan dako, ontxe gabonetan, egin jogu, baskari pila bat, gero maixan da, ordu erdin ja, dana, da zetozu, kostau jatenak. Oin begiratzen nebilela, katxarro bat gutxiago zikindu alko zan. Hau da, baina azpizuna atera plater batetara, eta gero hemen bertan gaur egun eta olako lapiko asko indukzioak ere aguantatzen dute, indukzioan bali dute. Orduan indukzioan bertan hartu eta saltza hor bertan egitea. Baina bestela, hemen daude direnak eta behar ditugunak. Orduan, hori bai, gero, fregaua, norberak. Honek egingo ditugu, hori gatzakin, hemen txegon gora kosinatzen, garizain zuri batzuk. Azkenean, konpainan du bezala, baina bestela, nahi duzuna, perretxiko batzuk, edo esan dakoa. Eta, ontsa nahi dutzuet erakutzi puntua ia zelan geratu dan aragixana. Eta igual lan denboraz, apurtxo bat larri gabizenez, hau ingo, olako igual berotu bat eman labian. Apurtxo bat berotzeko. Eta puntua nahi duguna da, hau. Barrutik, eina egotia, baina, puntutxo batekin. Puntutxo gordin batekin. Orduan, segitxuan gatoz, taia dana, benetan, eina dagoenean, izango da platera muntatzia. Jarriko tolan. Patata purea, oinarri bezala. Ingot bat minimalista. Gero jarriko dugu, hau labian sartu dugu laulan aputxo bat berotzeko, azkenean atalazta zen. Honako lan, bi jarriko itxute hemendik. Pare bat hemendik. Hone bai holan mosten bai itxugu. Minimalista ez da, hau nire esan lehengo bat, gero... Eskazinaz batekin da gero esan da. Nire esan, minimalista, bale. Ni bakiz barrokanaz. Eta, gero saltza apurtxo bat. Tipi, gainetik. Eta, hola geratuko zen, gure txerria azpizuna. Hala Eta ginen dikazik? Mendik, aragitik, ez? Goizua du saltzakin, Krematxu, holan, gainera puntua eragixena osona da.
Zer? Pikante puntua zena da? Horrek espezia mexikarrak zer zaukaten? Bale. Zaten nuen nigon? Noiz bota dio ni holan... Ez da pikantea. Baina hor dau, plik, txikia, ez dau pikatzen ezer. Baina zerbait, zaten nuen, laranja bai. Putxo bat. Baina... Rona da. Rona ez da. Bueno, nik ontxe, probaukot gauza bat... Aspaldi ez dudana jaten. Arrabak ez dituz gan inoiz, arrabak? Rabak domeketan bai, baina... Arrabak. Arrantzak. Horrek ez. Gaur jango dituz. Bai, lebat zarrabak hemen, eta gaur, egozita ekarri ditut, Gaur, dagoeneko, nik normalean egozteko egiten dut arrain salda bat, fumet bat, peltzen utzi, gero, sartu arrabak ondo garbitu ondoren, uretan ondo garbitu ondoren, sartu barruan, jarri berriro zutan, eta irakiten hasten da momentutik itzalizua, eta utzi pausatzen epeldu arte, eta ja horre egozita egoten dira. Eta hemen azkenean hone die, bori, lehatzen, zebat, lehatz txikitxo gongo zien hemen barruan? Batzuk egongo zien. Batean bat ahi. Bai. Hori ingo duguna saltza berdean, eta horrela prestatuko du. Saltza berdea tingo dugu, baratxuria txiki moztu, oliotan jarri eta dantzan hasten denean, irin pixka bat gehitu, ardo txuria eta ero saldarekin bustiko du. Patata xerretan moztu, hor sartu, irakiten hastean, gero arraba sartuko ditu, ilarrak eta 10 minutu holan izan ondoren, zerbitzatu. Orduan, hemen aurreratuta utzi dut, ekarri dut ilarrak, ja egozita patatak, egozita arrabak, egozita. Orduan, izango da azkarra, egingo duna saltza berdia, eta ero bertan sartuko ditugu, eta hori, 5-10 minutukin, azkenean, listo gongo zen, Baina, patatak egozten erakusten, eta ilarrak ere ez daukate misterio handirik, Gure irakiten, eta irakiten azten danean, gehitu bertara, 5 minutu egozi, eta listo, kalisto. Hori da, nik pentsatanen, behitu, ekarri bizinu da arrabak gordinik, segisa kolorian gatxiketa, ematen dagoela holan, oiasko paparra edo, oiasko azpizuna edo zatitxo bat holan txikitsua, baina egozitxak arra dituzu. Bai. Honek txurixak. Eta azkenean da, legatz emiek daukien organo bat euren arrautzak gordeteko. Orduan, zuk ez adozuna, pentsa hausen bat... Legatz txikitxo egongo zien... Bai, gero, anuntzi hori zegoen, txikitxoak ez mesedez, utzi ezu hasten, erderaz itzulita gutxi gora dela, holako zerbait izan. Guk ez da... baina, azkenen, lehen esan duguna. Lehatz hori harrapatu dute. Lehatz hori ireki diote, eta hor arrautza zeuzkan. Eta organ hori gainera esaten dabe, ernalduta espadauz, honek arrautzak, xamurraua izaten dela prizia. Bai, hori nekien. Bai. Horren besta inoko ez nekien dik. Gero, xamurraua dau, noski, gordin dauenean, eta gero normalien edo nik hau beti ezagutu dudana, baina oindala urtiak ez dutela jaten eta ikusten da, holan tabernettan arrautzetik eta edinetik pasata, eta holan zerbitzatuta, maionesakin, oso tipiko da maionesakin. Maionesakin, aldamenian, baina, nik egizan, holan, saltza berdian oso goxua geratzen direla, eta, betikoa, esaten duena, plater bat lusatzeko modua bada, ero lehen garai batean, barraiek hartzen zuten, eta plater bakarra izango zanez, patata gehituko dugu, ilar batzuk jaso ditugu, horiek ere sartuko ditugu, arrautza egozi bat, ero agian ere izango zuten, arrautza egozia ere hor sartu, eta horrekin, esaten duena, plater bakarrarekin, eta gero ez dakit, mamia ero postre moduan hartuta, sabela beteta. Beteta, Bai. Saltza herri egiteko, baratxuria dantzan aztetanean, irina, joiaraka da gutxi gora era, hau ondo naziko dugu, bai. Eta, gero, ardo txuria bai, ero ez, beste batzuk botatzen diote, niri ez gustatzen, ez da zuegin. Gari zainzurien ura ez bota hemen. Gari zainzurien ura? Gari zainzurien ura. Bale, kontxerbakoa konek. Konserbakoa, hori oso klasikoa izaten zamen, jende pilate egiten zuen, da ni, hori, zainzuri batzuk ja, saltza berria zainzuria botatzea, hori bada baita lusatzeko, ero, zerbait, ez? Teknika bat esan dezago. Baina ura zapore gehiagin ematen zion, azkenean,
Nik arraban zaporea, lehatzen zaporea hartu nahi dut. Bai, azkenean arrain saldana da. Hori da. Zema dutzen holan. Baina ez... Zapore ona. Bueno, balen hori erabiliten zen. Eta erasko esaten, baina hor konservagarria daude hori ez da erabil behar. Hombre, eran alda, lasai esko, ez da problemaik. Baina ematen du zaporea hundia. Bai, eta zaporean kontua. Bastuk, bakitzu, gozian eta garunan artean badauela holan harremana, ez? Baina gehixautan, komentau izan dugu hau, ez dakit, goze emozionala, eta holako gauzak. Esaten daue, azerrea eta suminkortasuna oso erlazionatuta dagoela goziakin, ze normalian, zu azarrez hauzenean, esan daue holako, 125 kasuetan, izaten da goze zauzelako. Nire normalian ez jat gertatzen, baina ezagutze dut jendiak esaten da, neskia ospinduta dauda, bai, eske, bazkaltzeko ordua da, eta goze dauenean, saltzakako lako, eta sarre mota bat, igual zuk ez dauzula identifikatzen, goze egotiakin, baina zer ikusia ondisa daukala. Nik onartzen dut, baietz, ni egon da nago, ospinduta era. A ber, ni, ibilinetzen tope entrenatzen, dietista batekin, argaldu nintzen pila bat, eta esan oso fuerte negoela, nik neukan, gozaltzeko hau, gero amaiketako hau. Bueno, gozaltzen nu, amaiketako jaten... Ez zinen pasatzen gozia. Gozia pasatzen. Bai. Ni kilo batzuk hartuta negoen eta gozia. Ni jaten nuenerako gutxi izan. Oiutan negoenerako. Eta baina egia jaten duda, eta hartu ditut kiloak. Baina kontua da, nik bazkaldu iten nuen, eta gero juten itzen zerrendara behiratzen zer neukan, gero meriendatzeko. Hori, jaten nuen eta juten itzen behiratzen, ea zer neukan afaltzeko. Orduan zan, denbora guztian horre, eta bikotea esaten zen, jantzazu palmera bat, txokolatezko, eta eske, ez zeitu aguantatzen, inork ez da. Zemakian da, hartu, juten itzen da, eta bai, holan egontan da. Zer ikusia, nik kasu horretan hau egonda, baina egondan hau beste kasu baten, nik osei uste danok ezagutze dugula, da erosketak itxera joan, da goziakin egon. Da orduan, beti esan izan da. Baina, erosketak kirola da, ez, erosketana? Karruakin joan da... Zema kilometro ite juzu Bilbora juten zaren? Ez, erosketak ulotesan, merkatukoa... Janariana, bale. Janarixanak eta goziakin zauzenean, hori... Bakiko ez. Esaten da gehiago erosten dela. Gehiago erosten dela, baina ontsa zehaztu da, 160 gehiago. Ia bada, azkenean goziakin zauz, eta holakotzu, holako gula apurtxo bat, esatuzu, hau bai, eta hau bai. Baninaz, zerrendakin juteana eta oso gutxitan ateratzen nahi zerrendakin. Baina goze ez zauzelako, hau goziakin relazionatuta dagoela. Ni gozia beti hau bat. Jateko gogua, ez dakit nirea. Ez da berdina gozia. Jateko gogua, baina beti jaten naholako. Orduan gozerik gozea esaten dena ez daukat. Ze beti jaten naho. Ustatu jazai jatea. Orduan jaten naho denbora guztian, orduan gozea ez dakit daukat. Zer da, gozea. Jakin gozu. Gozea zer dakigun? Hori gure Aitxona Monei askotan entzun dio. Zue gozea zer dan ez dakizue. Guk ez dugu ezagutu, eguna, ez dakit, egunean bakarrik izatea, ez dakit, porru salda bat jateko. Zorionez gu, ez nemamitan hasitako belaunaldi bat gara, orduan hori ez dugu ezagutu. Aitxona Monen gozia ez, baina gure esan ez dakit, bazkaldu dozula, ordu bixetan, edo ordu bat erditan, ez dozula merixendarikein, eta afaltzeko, beratzi terrixetan, hor gozia baukatzu, goziakin jaten dozu. No kaguantetan da beratzi terriak arte afaldu gari. Ai, ama, ni sortzitako jaten nau. Ni hortan oso europeo garra nahiz, Ni atik, bikoteak ez dialako guzten, Eta sortziteretan afaltzen dugu. Bateo batek, ontsa, txorien piztuko daude, Strasbourg saltxitxak, saltza berdien. Ez. Arrabak. Arrabak, hemen dauzkazue, horrek arrautzatxoak izango ziren. Hemen, arrautza pila bat, gaur, zemat arrautza, hemen, itzein du, arrautzak zemat arrautza jamara ditugu gizakiak astean, pertsona, bost esan du astean, asko jota, 3 eta 5 bitartean, da guk gaur, eundaka batzuk. Oiuanak baina. Galeperranak badia 12, eta lehatzana badia, holako plater oso bat. Bale, ez da berdina, bale. Bueno, hauek, esan dako, gozita daudenez, hemen sartuko ditugu lan ataletan, eta hauek bestela holan maionesa pixkatekin, ogi pusieta batean, eta horrela ere oso goxua daude, Edo frikituta, holan arrautzatik, irinetik eta arrautzatik pasa, eta horrela ere oso goxua.
Xona. Oin, hilar batzuk. Gero, jendia, ero gure semeala. Bueno, gure nagusi hilarra gustatzen zaizkio. Txikia ies arrain beste. Eta, baina, txikitan basan gauza bat, ni hilar zaldien izan, eta ez dizut esango holan, kentzen ibiltzen itzela, baina bai ematen genion gomendioa gurasoi hilarrak ez botatzeko gixatu baritaz. Hori, bai izan dela baita, ez, holan, saltzako haragiei eta oso tipikoa hilarrak eta beti botatzeana. Bai. Nien itzen salea. Zuzinen gehiago, urdai espikoa hilar batzuken. Ez? Ero gabe, batzutan holan gora etortzen nintzen. Ogixakin, ez? Ogitarria. Gora etortzen nintzen, eta hilarga bere jatera iritsi nahi urdai espikoa, eta ez da txarra, ona da. Ez da txarto. Lehen gabizela holan, garuna da gozian arteko erlazio horrekin, deskubriru daue, gauzela neurona batzuk, euren izena dela BNC2, Bia, irua ez da, bale, bia, bai. Eta horrek neurtzen dauela, gozia eta zuk jateko gogo hori. Vale. Eta azkenean, zientzilariak esaten dabe, hori kontrolatzen badaue, edo hori holan estimulatzen badaue, azkenean laguntza asko bai ingotziela, jateko arazua daukon pertsonari. Bai, gutxi jaten dabenari, eta gehiegi jaten dagoenari. Neurona hori kontrolatzeko orduan, nik ez dakit hori zelan nehingo daubien, sondekan, ikerketiai urtia geratzen gako, baina, ez dakit, zentzua, ez? Apotxoan jarraitzea bete izaten daguna. Hemen Patri izan genion, ez goratzen, zentzilari bat, estatu batuetan dagoena, eta medikuntza munduan, eta berak kontatzen zuena, niretzako zen zientzia fikzioa. Ahi zien esperimentatzen, zuk badaukazu gorputzean atal bat, ez, minbiziero daukana ero, nola mikrobio batean jarri atal hori sendatzeko produktu bat ero, eta mikrobio hori juten dela atal horretara, eta hor gero txertatzen du medikazio hori, ero dan alakoa, minbizi horren kontra burruka egiteko, ez? Eta ez hau da, txakur bati esatea moduan hartu ezurra eta eramantzazuara, hori mikrobio batekin. Ez da, zientzia fikzioa, ez? Eta egia da, gaur egun, zema gauza ikusten ditugulan, zientzia fikzioko pelikuletan ikusten ditugunak, eta hemendik 15 urte barru agian, duela urte batzuk ikusten denuen telefono batean, pantalla batean, da gauzak ikusten dago, ez da, flipa, guk ordalako kriston adreiu zarra geneukan, eta arekin posik, eta gaur egun, eta hori berdina izango da, hemendik urte batzuk barru, hori izango, bezakit, normala, ero? Ika bota falta modatzen ditut beti pelikuletan ikusten ziren holan kotxiek zerutik joaten zirenak eta... Badakizu, jaia daudela, eiten kotxe horiek. Bai? Eiten ari dira, bai. Orduan atarako karneta orduan. Zan dago. Bale, egazkinen ez egan iteko zu karneta atatzen duzuna. Bueno, ikusi. Pero bai. Ezer ezgatz puntuan ondo, beti dena bakizue probatu, 5 minutu utziko hemen plo-plo, taparekin, eta maira. Zandako, hemen zain zuri bat edo arrautza guzioa sartu bat dugu, baina aukeran ez du behar. Hor da, noin? Hemen proporzioa da bat biderriru. Hau da, bai, patata bateatik 3 arraba, alderantzin zan. Bale, bat niretzako 3 zuretzako. Ez. Txantxetan, zan dut, hemen ez da proporziorik, ez ezer, erdian jarreko ditu arrabak, iskinetan patatak, eta hilarrak leku guztietan, ze hori daukate hilarrak, toki guztietan agoteko ahalmena, eta hemen dazkazu gure legatz arrabak, patata eta hilarrekin. Una. Txak. Jale, nik labanik ez du bihar. Ez, baina, patata... arrabak, testura berezia da. Edo goxuak. Eta zaporia, legatza da. Ez? Bai.
Honek egun legatza, oso ona. Holan, legatza saltza berdian, baina desberdina. Hori da. Hau gainera jendeak agian ez du ezagutuko, eta imarro zu sare sozialetan. Aukera, lortuko dizu nik. Pentsako. Bueno, honekin bukatutzat geratzen da gaurko eguna. Bihar ostirala, astean bukatzen da. Baina bakizu errezeta bereziekin. Eta, ez da bukatzeko modu ezin bere. Bueltan etorriko gara. Agur.